Medikuek greba eginen dute gaur gehiengoa duen medikuen sindikatuak deituta. 3 urteko bide luzearen ondotik parlamentuko osoko bilkuran bozkatuko da bihar udal maparen erreforma. Iruña Open 2019 martxoaren 2 eta 3 izango da Iruñan. Rubiken kuboaren txapelketa ofizialaren 3. edizioa. Gaurtik aurrera 18. lineako bilabesek wifia edukiko dute. Navigazioa debaldeko izango da eta ez du eskatuko erabiltzaileen autentifikaziorik. Gobernuak Camino Agurs dokumentalaren beste emanaldi bat programatu du lehen saioa dena bete ondoren. 2. emanaldia otsailaren 5 izango da eta sarrerak doan erreserba daitezke aretoa bete arte. Agintariak eta langileak eramateko 4 automobil elektriko eta 3 hibrido erosi dira. Nafarroko energia planak, Nafarroko gobernuaren flotaren erdia berritzea eta 2030erako elektriko bihurtzea aurreikusten du. Urtarrilaren 30eko titularrak. Gaur urtarrilak 30 mediku grebaren lehendabiziko jardunaldia izaten ari da. Profesional hauen sindikatuak, medikuen sindikatuak deitutakoa da. Gaur lehenbiziko lanuztea dute medikuek gehiengoa duen sindikatu medikoak deituta. Otsailaren 7, 14, 21 eta 28 ere eginen dituzte protestak. Euren aldarrikapenak 3 dira bereziki, gaixoekin harreman egokia izateko beharrezkoa dutela denbora tarte gehiago hoietako bakoitzarekin. Lan baldintzak duintzea eta soldatak igotzea. Eta euskara lanpostu publikoetarako baldintza izan ez dadila. Lab sindikatuak du ordezkari gehien mahai sektorialean eta ez du bat egin greba deialdiarekin interes partikular gehiegi sumatu dituelako. Euskararen aurkako jarrera ere ikusi dute deitzaileen artean eta labek ez du horrekin bat egiten. Nafarroko osasungoa euskalduntzeko erakundeak ere kritiko jokatu du deialdiaren aurrean. Euskara zokoratu nahian dabiltzala uste du eta bat egin ezin daitekela dio. 3 urte eta gero bihar parlamentuko osoko bilkuran udal maparen erreforma bozkatuko da. Parlamentuko osoko bilkuran bozkatuko da bihar Nafarroko udal maparen erreforma, baina oraindik ere ez dago argi zein izango den emaitza. Toki administrazioaren lege aldatzeko gehiengo osoa behar da eta oraindik ez du argitu zer egingo duen. 3 urteko bide luzearen ondotik bihar bukaera emango zaio maparen erreformari. Nafarroko udal eremuko 57 kargodun publikok berriz manifestu bat plazaratu zuten erreformaren alde. Sinatzaileen artean daude Joseba Siron, Iruñako alkatea, Arturo Goldarazena Tafaiakoa, Koldo Leoz Lizarrakoa, Alfonso Etxeberria, Ego Esibarkoa, Oian Eder Indakoetxea Barainaingoa, Jon Gondar Zizur Nagusiko eta Pablo Azkona Lodosako alkate eta Nafarroko udal eta Kontzeju Federazioko burua. Halaber, herrialdeko hainbat mankomunitateko ordezkarik babestu du. Erreformak mankomunitateak 12 eskualdetan biltzea proposatzen du. Geroa bai, EH Bildu, Ahal Dugu eta Ezkerrako hainbat hautetxik ere izenpetu dute. Inoiz ez bezalako prozesu parte hartzailea egin dela azpimarratuz. BBetik hasitakoa delakoan. Izenpetzaileen arabera udal maparen erreforma aurrera ateraz gero bete egingo da. Finantzaketa zehaztu beharko dela onartu dute, baina funteskotzat jo dute udal egitura arrazoizko eta eraginkor baten oinarriak ezartzea. Orain baik ez du argitu zer egingo duen eta testu inguru horretan dator manifestua. Lege aldaketa ez onartzearen ondorioez ohartarazi dute. Martxoaren 2tik 3 bitarte Iruña Open 2019 ospatuko da. Rubik kuboaren txapelketa ofizialaren 3. edizioa. Izen ematepea bihar ostegunarekin urtarrilak 31 irekiko da. Iruñak martxoaren 2 eta 3ko asteburuan egingo du Gaztediaren etxean Iruña Open 2019 Rubiken kuboaren txapelketa ofizialaren 3. edizioa. Itzordu horren karietara munduan ezagunak diren kubo jokalariak etorriko dira hirira eta txapelketako kategoria ezberdinetan azkarrena izateko lehiatu ez ezik beren trebeziak zein trikimailuak erakutsiko dituzte publikoarentzat zabalik egongo diren zenbait lantegitan. Txapelketan parte hartzeko 80 leku daude eta izen emateko epea ostegunean goizaldean irekiko da, alegia urtarrilaren 31ko 12 World Cup Asociación elkartearen webgunean.
Txapelketaren edizio berria aurkeztu dute prentsaurrekoan Ester Kremaes komunitate garapeneko zinegotzi ordezkariak eta Julen Simonek txapelketa ugaritako antolatzaile eta laguntzaileak. Hoien artean Espainiako 15. txapelketa nabarmendu daitekelarik. Julen Simonek 2 errekor lortu ditu estatuan, kuboa oinak erabilita ebazten eta Espainiako txapelduna da orain kuboaren 2x2 kategorian. Rubiken kubaren txapelketa ofizial bada kubaren munduko elkartearen bidez arautzen da, eta Rubik kubaren Espainiako elkartearen eta Euskal Rubik Euskal elkartearen laguntza izango du. Izen emateko tasa 5 euro da. Kidentzak debalde Euskal Rubiken kidentzat eta 7,5 euro elkarte hoietako kidez direnentzat. Txapelketa Gaztediaren etxean izango da eta 18 kategoria ofizialetako 13 lehiatzeko aukera izango da. Hori horrela, Rubiken kubo klasikoaren txapelketan ez ezik, aukera izango da beste hauetan ere parte hartzeko. 2x2, 4x4, 5x5 kategorietan eta are ofizialki parte hartu daiteken kategorietako kuborik handienean, 7x7 kuboaren kategorian. Ordenan jarri beharreko 284 laukitxo dituen horretan hain zuzen. Pyraminx txapelketare egongo da. Tetraedro forma kuboa, eskuin kategoriakoa kubo klasikoa, baina zeinean erdiko piezen ordez izkinak baitira ardatz, eta eskuar. Txapelketako zailtasun maila igotzeko kubo klasiko esku batez soilik egiteko kategoria ere egongo da. Bai eta itxumustuka egiteko, zenbait kubo itxu-itxuan egiteko eta oinak erabilita egitekoak ere. Txapelketaren lehenbiziko txandak martxoaren 2an larunbatarekin izango dira txapelketarako 8 maitan. Zenbait txanda izango dira kategori bakoitzeko eta bakoitzeko 3 onenek diploma eta domina bana jasoko dituzte opari gisa. Jardunaldi oso irekia eta debaldekoa izango da herrialdeko kubo jokalari onenen abileziaz zuzenean gozatu nahi duten ikusle guztiendako. Aurten askotariko sariak eta opariak izango dira, parte hartzaile guztiek poster oroigarria jasoko dute eta merkatuko kubo onenen zozketan parte hartuko dute. Hoietako batzuk 50 euroan zenbat etxerik daude. Kategoria bakoitzeko 3 onenek domina eta diploma bana jasoko dituzte. Horrez gain, Rubiken kubo klasikoaren kategorian podiumera igotzen denak Garaikurra eta Iruña Open 2019ko txapeldun izendatuko duen txapela eramango ditu. Gaurtik aurrera urtarrilak 30, 18. lineako bilabesek doako wifia izango dute. Gaurtik aintzinera eskualdeko hiri garraioko 18. lineako bilabesek zizur nagusiko urbanizazioa sarriguren internetarako debaldeko konexio izango dute wifi bidez. Autobusetan wifi bidezko konexio jartzea zerbitzuaren berritze teknologikorako planaren barnean dago. Hain zuzen, plan horrek laster ahalbidetuko du barnean hartzea ustiapenerako eta informaziorako laguntza sistema. Ordain bide elektronikoa eta bideo zaintzako sistema beste. Ibilbide luzea duelako eta persona kopuru handi batek erabiltzen duelako aukeratu da 18. linea teknologia hau edukitzeko lehenbiziko izateko. Persona kopuru handi horretan gainera profilak askotarikoak dira, batzuek bidaia laburrak egiten dituzte eta beste batzuk luzeagoak, eta beraz denbora gehiago eman dezakete nabigatzen. Hartara horrek guztiak internetarako ariri gabeko konexioaren erabilera modu osoagoan balioztatzeko bidea emango du. 18. lineako erreferentzia gainera froga piloto izango da wifi bidezko konexioa 9. lineako ibilgailuetan. Renfe Nafarroko Unibertsitate Publikoa jarri aurretik. Aurreikusita dago 9. linean martxoan egitea, linea hori elektriko bihurtzearekin batera. Eskualdeko herri garraioko gainerako linetan wifi bidezko konexioa ziur aski urtearen amaieran instalatuko da, lehenago aipatu den berritze teknologikorako plana garatzen doan erritmoaren arabera. 18. lineako bilabesetan wifi erabiltzeko ez da beharrezkoa izango erabiltzailearen autentifikazioa. Autobusaren barnean dagoenean erabiltzaileak wifi tuk izeneko sarea hautatu ahal izango du bere gailuan eta horrek sarbide emango dio zerbitzuaren konzesioaduna den enpresaren TCC enpresaren logotipoa duen pantalla batera. Pantalla horretan bertan aceptar onartu botoia sakatu beharko du eta une horretik aintzinera doainik nabigatzen ariko da, autobusean instalatuta dagoen wifi konexioaren bidez.
Nabigatzeko abiadura megabatekoa izango da, megabit bat segunduko. Segurtasun arrazoiengatik eta konexioaren eraginkortasuna optimizatzeko sistemak murriztu egingo du zenbait webgunetarako sarbidea eta bai fitxategi astunak behera kargatzea eta aplikazioak eguneratzea ere. Lehendabiziko emanaldia izandako arrakasta dela eta gobernuak Camino a Gurs izenburua duen dokumentalaren beste proiekzio bat eskainiko du. Otsailaren 5ean izango da hitzordua eta sarrerak doan erreserbatu daitezke. Nafarroko gobernuak bake elkarbizitza eta eskubide sozialetako zuzendaritzaren bitartez Camino a Gurs dokumentalaren bigarren emaldia programatu du lehen saioaren 250 sarrera agortu ondoren. Bi emanaldiak otsailaren 5ean izango dira eta bigarren saiorako sarrerak Paz y Convivencia abildua navarra.es elbide elektronikora idatzita edo 844 42 75 22 telefonora deituta erreserba daitezke. Dokumentalean 36ko gerra ondoren Gurseko Frantzian konzentrazio eremuan sartutako nafarren memoria errepasatzen da. Emanaldiak Golen Baiona zinematan izango da, lehen saioa 7:30 eta bigarrena 8:30. Lehen saiorako gonbidapenak agortu direnez esan bezala, bigarren saioa antolatu da eta sarrerak aipatu kanalen bitartez eska daitezke. Sarrerak soberan geratuz gero, zinemako lehiatiletan hartu ahal izango dira emanaldi baino ordubete aurretik. Dokumentalaren emanaldia La Retiradaren 80. urteurrena gogoratzeko mugaren bi aldeetan batera egingo diren ekitaldien barnean kokatzen da. 1929ko otsailaren 5ean agintari frantsesek muga ireki zuten erbesteratuak igarotzeko eta hoien artean nafar dexente aurkitzen ziren. Lehendabizi Roselloko hondartzetan konfinatuak izan eta ondoren Gursera eraman zituztenak. 4 ibilgailu elektriko eta 3 hibrido erosi dira agintariak eta langileak eramateko. Nafarroako energia planak erkidegoko gobernuaren flotaren erdia berritzea eta 2030 urterako elektriko bihurtzea aurreikusten du. Nafarroko gobernuak agintariak eta langileak eramateko 4 auto elektriko eta 3 hibrido erosi ditu. Energia konsumo murriztu eta Nafarroko 2030 energia planaren helburuaren bilaketan aurrera pausoak emateko. Aurtengo helburua Nafarroko administrazioaren flota erdia berritzea eta ibilgailu elektriko bihurtzea da. Nafarroko barne zuzendaritza nagusiaren parke mugikorrako sailak 51 ibilgailu kudeatzen ditu, 2 furgoneta eta 39 turismo. Hoietatik 8 elektriko eta 3 hibrido. Ibilgailu guztien 25% beraz ibilgailu eraginkorrak dira, 18% elektrikoak eta 7 hibridoak. Planak 2019rako zehaztutakoa baino 16% gehiago. Zehazki automobil hauek erosi dira Renault Zoe Leaf 40 R80 modelokoa 4 turismo elektriko, 92.870 euroko kostuarekin beza barne eta motor elektrikoa eta gasolina kombinatzen dituzten Ford Mondeo Titanium hibrido modeloko 3 turismo 76.849 euroko kostuarekin zerga barne. Tamaina handiagoko berlinak dira eta nagusiki agintariak eramateko erabiliko dira. Sailak 16 turismo erosi ditu azken 2 urteotan eta horrela ibilgailuen aintzinatasunari naiz kilometro kopuruari dagokionean ia erdiraino murriztu dituenak flota modernizatzea lortu du. Eguerdi aldera ostarteak zabalduko dira. Arratsaldean aurrera joan ala lainoak ugaritu egingo dira berriro eta egunaren bukaeran euria izango dugu. Mendebaldeko edo hego-mendebaldeko haizea ibiliko da, temperaturan aldaketarik ez. Ostegunian zero oso lainotsua egongo da eta noiz behinka euria egingo du batez ere egunaren hasieran eta bukaeran. Mendebaldeko edo hego-mendebaldeko haizea bizia ibiliko da egunean zehar. Temperatura gutxi edo nahiko igoko da. Medikuek greba eginen dute gaur gehiengoa duen medikuen sindikatuak deituta. 3 urteko bide luzearen ondotik parlamentuko osoko bilkuran bozkatuko da bihar udal maparen erreforma.
Iruña Open 2019 martxoaren 2 eta 3 izango da Iruñan. Rubiken kuboaren txapelketa ofizialaren 3. edizioa. Gaurtik aurrera 18. lineako bilabesek wifia edukiko dute. Navigazioa debaldekoa izango da eta ez du eskatuko erabiltzaileren autentifikaziorik. Gobernuak Kamino Agurs dokumentalaren beste emanaldi bat programatu du lehen saioa dena bete ondoren. 2. emanaldia otsailaren 5 izango da eta sarrerak doan erreserba daitezke aretoa bete arte. Agintariak eta langileak eramateko 4 automobil elektriko eta 3 hibrido erosi dira. Nafarroko energia planak Nafarroko gobernuaren flotaren erdia berritzea eta 2030erako elektriko bihurtzea aurreikusten du.